informazioa beharrean gaude berri garrantzitsu bat emateko. Eskan urteotan aldatze eskolan aldaketa batzuk egon dira, zailtasunak dituzten pertsonak hobeto egokitzeko eskolara. Zuzenean aldatze eskolarekin konektatu behar dugu. Kaixo Nora, zer daukazu? Egunon, goizeko 9 dira eta hemen dena martxan dago DBH laguntza mahaian. Ikusten duzuenez, ikasleak jo eta ke dabiltza braille makinarekin. Eta beste zerbait ariketarekin. Eta orain LH-ko laguntza mahaiarekin konektatzen dugu. Amaia, egunon. Kaixo, hemen orain ikasleak ez dira etorri. Astelehena dela eta nagitxu egongo dira oraindik, asteburua pasa ondoren. Baina seguruenik matematikako fitxak egin eta gero gogoak etorriko zaizkie dena egiteko. Ea Rubenek dakien matematikako fitxak egiten. Gero arte, Ruben. Kaixo, ikusten duzuenez, jolastekoan nago gazteekin. Lanaldia egin ondoren deskantzi bat hartzera etorri dira. Orain, futbolera eta beste jolas batzuetara daude jolasten. I never felt like this before. Yes, I swear it's a truth, and I owe it all to you.